Goazen Carlos Linazasororen azkenengo liburua ezagutzera. Lurra bere erro gorrira izenburua du eta esan bezala oraintxe bertan berak kontatuko digu. Gaurkoan Carlos Linazasororen azkenengo lana edo obra ezagutuko dugu. Olerki liburu bat, Lurra bere erro gorrira izenburua daramana. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo, berdin, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, oso, primeran. Bai, esandako olerki liburua esku tartean daukazu, Bai. eta zer aurkituko dugu bertan? Bueno, nire azken poemak. Bai, azken, ez dakit 3-4 urtetan idatzitakoak. Eta, bueno, nik uste liburu mardula eta, bueno, indartsua atera dela. Eta zenolako olerkiak? Bueno, nire betiko kezkak, ez da. Azkenean, bueno, poesiaren eta, bueno, bizitzaren gaiak ez dira asko, ez da. Bizitza, heriotza eta maitasuna esaten dute idazleek, hiru gai horiek dirala benetan idaz gai diranak, eta nik ere azkenean horri buruz idatzi dut, ez da. Lurra bere erro gorrira izenburupean. Bai, bueno, lurrak eta erroak indar berezia dute liburu honetan, ez da, nik uste naturak eta naturari atxekita edo naturarekin bat bizitze horrek, erroan bizitze horrek, nik uste dut sustraietara jo nahi horrek benetako indarra duela liburuan, ez da, eta hortaz jardun dut asko, ez, pentsatu dut, bueno, bai, egan bai, baina hankak sustraiak lurrean naturan behar ditugula, ez da. Eta, bueno, pixka bat hori, metafora hori da tituluaren, liburuaren izenburua, ez da. Bai, esan duzun moduan bizitzaren inguruan hausnartzen duzulako. Bai, bueno, bizitza eta bizitzak dakartzan pozak eta zorionak eta zorigabeak eta bizitzak heriotza zordu, dakar, ez da, eta bizitza azkenean bizitzeko, bueno, maitasuna behar da, eta nik uste dut maitasuna nire gai kutxunetakoa dela, ez da, poema liburu guztietan azaltzen dena, ze uste dut nik maitasunik gabe bizitzak ez duela zentzurik, ez da. Bai, gai sakonak direnez, nolako prozesua izan da prestaketa? Bueno, poemak idaztea zaila da, ez da. Buelta asko ematen zaizkio hitzari, ez da. Azkenean poesia beste literatur generotatik aparte gelditzen da, ez da. Nik uste dut benetan literaturaren erroa eta hitzaren erroa poesian dagoela, ez? Eta poesia azkenean musika bezala da, ez da? Gehiago, kasik esango nuke gehiago dela musika literatura baino, ez? Eta orduan, bueno, sorkuntza berezia du. Pixka bat beste generoetan ez bezala, zeneri ipuiak eta beste generoak idazten ditu danean, ez zait asko inspirazioak ez dituzte asko laguntzen didanik, nik uste ez dagoela inspirazioaren beharrik. Lanean jartzea niri behintzat, horixe
ez zait askorik kostatzen ez, baina poesiak bai behar du halako, ez dakit nola esan, inspirazio puntu bat, ez. Orduan, izan alda gertakizunen bat bultzatu egin dizuena, edo nola, nun aurkitu duzu inspirazio? Bueno, nik uste dut, nire poemak begiradatik sortzen dirala, ez da nire begiradatik, eta orduan hori besterik, ez da, begiratu eta adi egon, ez, eta adi egon, kanpoan zer ikusten duzun, eta barruak zer esaten dizun, ez da, eta gero hortikan sortzen da nolabait idazteko behar hori, ez, nolabait momentu hori betikotzeko modua, edo zuk esan nahi dezun hori, hortxe gelditzen da betiko, beste batzuk ez dute beharrik, idazteko, ez, eta guk nik bai. Badaukazu, zergatik, nondik... Bueno, bizitza, azkenean nik uste bizitzeko modu badala, ez da, bizitzak berak eramaten zaitu idaztera, ez da, eta nik ez diot bizitzari zentzu handurik ikusten ezingo nuke bizi idatzi gabe. Ze azkenean niretzako gauza bera da, ez, eta ez badet idazten, badaude idazleak esaten dutenak, ez, ezin dutela idatze gabe bizi, ez, beste batzuk, bueno, beste patxara, beste tempo batekin hartzen dute langintza hori, ez, baina nik egunero sentitzen dut behar hori, eta ez badet idazten nolabait gaizki sentitzen naiz. Uste dut, nolabait persona bakoitzak baduela mundu honetan, ez da, bizitzeaz aparte, bizitzeaz gainera, beste zeregin bat munduan, ez, eta nik uste dut nirea idaztea dela. Eta orduan esaten duen, idatzi gabe ez naiz ondo sentitzen, eta idatzita ere ez, orduan hor dago idazteak sortzen dugu izugarrizko kezka bat, ez da, obsesio bat, gauzak ondo egin nahi hori, ez da, ze, klaro, idaztea ez da denbora pasa bat, orduan, edo gauzak ondo egiten dira, edo ez dira egiten, ez. Orduan, sekulan ez dezu gutxitan oreka hori lortzen, ez, idatzi gabe gaizki, eta idatzita ere bai, orduan oso zaila da erremedioa, ez da. Bai, oreka hori. Bai, zaila da. Askotan esaten da idaztea berri idaztea dela. Bai, berri idaztea eta berroroitzea, ez da, azkenean poesia ez da gauza berriak jartzea, baizik eta, Borgesek esaten zuen, ez, baizik eta ahaztuta dauzkagun gauzak berriz ere paperean jartzea, ez da. Ahaztuta dauzkazun momentu oroimen guzti horiek ez dira gertatu ziren bezala idazten. Zuk ematen diozu zure ahotsa, zure plusa, horretan da azkenean guk ez dugu ezer berririk idazten, guk ez dugu ezer asmatzen, zer dena nik uste eta asmatuta dago, badakizu, lehen esan dut. 3 edo 4 gai nagusi daude eta poeta guztiak, idazle guztiak horren bueltan, horren jiran idazten dugu, ez da, orduan azkenean zer da importantea? Importantea da zuk gai horri zure ahotsa, zure ekarpena ematea, ez da. Eta hori da benetan lortzen zaila dana, ez. Bai, hor bakoitzaren bereizgarritasuna antzematen da, ez? Noski bakoitzaren ahotsa, bakoitzaren obsesioak, niri asko oso gai niretzat garrantzitsua da esan dut maitasuna,
natura, denbora nola badi joan, haurtzaroa, melankolia puntu hori, ez da nolabait, hemen liburu honetan ikuste dut badagoela Horazio poetaren Carpe Diem hori, ez da, bizi dezagun unea, momentua, ze ez dago esterik, ez? Baina beste alde batetik horrek zorion batek hartzen du, baina poetak atzera begiratzen du eta badago nolabait beti talka bat, ez? Aurrera begiratu behar dugu, bizitza oraintxe gertatzen ari dalako, baina beste alde batetik pentsatzen dugu zahartzen ari garela, denbora badi joala, eriotza gero eta hurbilago daukagula eta azkenean, ondo dago bizi behar dugu orain gaurko egunean, eta aprobetxatu momentuak, uneak, baina poetak beti atzera begiratzen du, ezta. Izan ere, hainbat urteetako lana izan dela aipatu duzu. Bai. Nik nire idazketa martxa izaten da, kuaderno desberdina dauzkat, eta tarteka poemak idazten ditu, beste batzutan joerak ematen didan moduan, ipuintxoak, edo aforismoak, edo gauza luzeagoak, baina honek ez du esan nahi azken lau urteko poemak bildu ditu, baina ez du esan nahi 4 urte liburu hau ontzen pasa ditu dani, besterik gabe, beste zer egin gabe, ezta. Dira azken 4 urtetan bildutakoak, baina tartean beste gauza asko ere idatzi ditut, ezta. Ni normalean txandakatzea gustatzen zaiz, aspertu egiten segituan. Gauza genero batekin, pasatzen ditut igual 15 egun, 10-15 egun, edo, aspertzen naizen arte eta gero aldatu egiten dut, ezta. Beste genero batzuetara, eta gustatzen zait txandakatzea, ez? Bai, zuri bilbidean genero ezberdinak landu dituzu, eta publiko ezberdinentzako haur literatura gaztendako ere... Bai, haur eta gaztentzako literatura aspaldi honetan pixka bat utzita daukat, ez dut nire burua ikusten. Gehiago sartu naiz gauza sakon, gehiago poesian, aforismoetan, haikuetan, gauza txiki, minimalista, baina nolabait nahi dut gauza gutxirekin asko esan, eta hortan abil gehiago, eta orduan, haur eta gazteena, momentu honetan, utzita daukat, eta egunen batean, akaso, sortuko da gaien bat, baina orain beste gauza batzuetan nago bai. Bizitzaren garaiaren arabera, ez? Bai, orain gustora nago poemak idazten, aforismoak idazten, haikuak idazten, mikroipuinak idazten, konturatu naiz, oso genero nolabait minoritarioa dira, ezta? Nire miniatura hauek, nire buruaren kontra ere pixka bat badi joazte esan nahi dut, ez dira sekulako, ez dira oso gauza nolabait errezak irakurtzeko, ezta? Eskatzen dute hausnarketa bat, nik ez dut sekula novelarik idatzi, novela txikiak, nobel horietakoak bai, baina nik ja horri aldetik gora galdu egiten naiz eta galdu egiten dut interesa, eta baina uste dut ez dagoela beharrik, esan nahi dut, errepikapenetan ibiltzeko gogorik, ez eta denbora
alperrik galtzea iruditzen zait, ez da, eta ni nobelaren, bueno, kontra, pixka bat tiraniari horren kontra nago, ez da, besterik ez da idazten eta irakurtzen, eta nik uste dut oso kalterako dela eta kalte egiten digula beste hori, ez da. Bai, esan duzu 15 egunero gutxi gora bera aldatu egiten duzula... Bai, edo, gaztebetero, edo, bai, gauza luze bat idatzi nahi balen badet, ez, gaztetxontako novelatxo bat, edo trenaren, alengurtean trenari buruzko novela hura idatzi nuen, eta, bueno, hor, pixka bat luzea, gauza luze xamarra balin bada, orduan aprobetxatzen dut opor garaia, edo ze orduan bai eskatzen dizu nolabait mailan eseri eta ordu batzuk pasa eta segida bat, ez bestela aria galtzen da, baina nik idazten ditudan gauzetan, edozein unetan idazten dut goizean, oietik jaiki, edo eguarditan, edo arratzaldean, edo berdin da, ez da. Gauza txikia direlako, orduan eskatzen du, ez dizu asko eskatzen eskua lantzea, baizik eta gehiago burua, ez da. Burua beti martxan, nire burua beti martxan dago. Bai, esan duzu arnastea bezalaxe ez, eta behar bat dela. Bai, behar bat da, niretzako behar bat da, eta nik nire burua beti horretan daukat, beti daukat martxan burua, ez, eta pixka bat ematen du zure lanak txikiak dirala eta ez dagoela sekulako lanik, ez, baina hausnarketak daude eta burua asko nekatzen da. Igual fizikoki ez zera asko nekatzen, baina psikologikoki eta bai, asko nekatzen du nolabait obsesio horrek, ez da. Beti burua martxan izate horrek, eta deskonektatzen oso zaila da, ez, eta hortarako, ez dakit, terapia bat beharko genduke, edo, ez dakit. Baina ez dut honezkero hau okerrera dijoala, eta gero eta gehiago nekatzen gera, eta nik uste besterik ez dakigu egiten, eta nik uste azkenean bizi modu badala. Bai, eta zerbait positiboa ateratzen dela, hor daude obra hauek ez? Bai, batzutan ateratzen dira positiboak, eta beste batzutan, ez hainbeste, ez da. Baina bai, esan nahi dut frutu bat ematen dute, eta gero beste kontu bada frutu hori edo liburu hori edo noraino edo zenbaten ganaino iristen dan, eta hori ja beste kontu bada. Azkenean, zeure buruarekin konforme gelditzen bazera, nik uste dut, ez da nahikoa, baina importantea da. Gero, ez dakizenek esaten zuen, Rulfok esaten zuen, liburua idatzi eta liburua idatzi ondoren hil egiten dela, ez? Idazlearentzat liburu hori hil egiten da. Nik pentsatzen dut Rulfok arrazoi zuela, ez? Hil egiten da eta irakurleak berpiztu behar du, baina ja hor idazleak oso zeregin gutxi dauka, ezta? Bai, askatu egin duzu zure zati batez edo adierazi nahi bat. Zuk utzi hor zure frutua, zure orduak, zure kezkak, zure bizitza puskatxo bat, eta liburu atera da, eta hortikan aurrera, nik uste dut idazlearen eskuak ez duela asko laguntzen, ez dela idazlearen zeregina, ez da. Hor, bideak dira infinitoak eta jainkoaren zerak bezala, ez da. Eta horrela betidanik izan da, txikitatik buruari bueltaka... Bai, beti izan naiz oso obsesiboa, ez da. Bai, eta ni hasi nintzen idazten
unibertsitate garaian, hau irakurri aurretik asko irakurri nuen, eta 21 urtekin edo hasi nintzen idazten. Eta nahiko izan zen sari txiki bat, holako gauza bat, esateko, hau da nire bidea, eta gero zer ikusi handia du, bakoitzan holakoa dan, ezta. Zure batzuk hitz egiten dute, ezta, eta orduan hitz egiten duenak, eta jarioa duenak, eta hizlaria denak, ez du idazteko beharrik sentitzen, edo baduenak beste bide bat, ez dakit, izan liteke erlijioa, izan liteke filosofia, izan liteke natura, bakoitzak bere bidea aurkitzen du, bere burua sosegatzeko eta persona moduan hazteko, eta nik hau aukeratu nuen, edo aukeratu ninduen berak niri ez dakit nola esan liteke, nik uste biak, ezta, berak ni eta nik bera, ezta, idazketa, ez? Eta esaten dut, askotan esaten dut, kondena modua bat ere badala, ezta. Ze ezin duzu lasai bizi. Eta azkenean oso nekagarria gertatzen da ezin deskonektatu hori, ezta. Oso, esaten duzu, ze da gauza bat bukatzen duzu eta esaten duzu, ja, bale, hartuko dut urtebeteko atseden bat edo, baino, Etengabe, bai, inspirazioa aurkitzen eta bai, hori, etengabe, bai, esaten duzu, astebete pasatzen da ezer egin gabe, eta jartzen zaizu tripan olako zera bat, estuasun bat, da gauza fisikoa. Eta Borgesek esaten zuen, edertasuna ere gauza fisikoa da. Eta sentitzen da gorputz guztiarekin. Eta nik hau ere, behar hori gorputz osoarekin sentitzen dut, ezta? Ez da bakarrik burua, ez, eske da denak behartzen zaitu horretara, ez? Eta, nola ez dagoen ikasi, Leku guztietara kuadernotxoarekin pentsatzen dut, ez? Gauzak apuntatzen. Bai. Leheno mendira juten itzan asko, eta nire bueltatxo egiten nuen, arratzaldean, eta beti, igotzeko zera izaten zen pixka bat kirola egiteko, la fuerza eta gero berakoan ja lasaixego, eta gauza etortzen dira. Gauzak ematen du ezetz, baina tak apuntatzen duzu, izan liteke hitz bat, verso puskatxo bat, aforismo bat, titulo bat, zer gauza ez, apuntetxo bat, ikusi dezula ez dakiz eta gero, horrek askotan balio du, gero zerbait egiteko, ez da. Eta bizimodu eta izaera hori, horrek errekonozimendua jaso egin du zuri bilbidean hainbat sari dituzu? Bai, baino ez da errekonozimendu handirik, ez dut uste. Aipatu duzun hori azkenean lasaitasuna erabatekoa ez duzula inoiz aurkitzen, hortik joaten ari zara hori esan nahi duzu, nahiz eta errekonozimendua izan. Bai, nahi duzu, hori, lehen esan dut, zeure buruarekin konforme gelditzea, ondo dago, ez da, esan nahi dut, zeure buruarekin duin izatea, badakizu gauza, badaudela gauza irakurterrezagoak, badaudela beste bide batzuk, baina nik uste dut eutxi inbertzaiola eta bakoitzak bereari eutxi behar diola eta berak barruan duena kontatu behar duela, ez da. Nahiz eta gero oso jende gutxi garen gana iritsi, ez da. Baina hori bai, nik uste dut hori dela duin izatea, ez da, zeure buruarekin. Horrek ez du esan nahi, minik sortzen ez duenik, ez da, nik esaten dut, hau poema liburua
badakit oso genero Bai. minoritarioa dela, gaina euskeraz, oso jende gutxi dago, eta orduan badakit ez dela jende mordo izugarri baten gana iritsiko, ez da, baina ematen du, nik uste dut ematen dula nolai prestigio bat, ez da. Eta prestigio txoa horrekin konformatu beharko dugu, ez. Eta orduan, momentu hauetan, hori egunero idazten duzu eta genero ezberdinetara ekinez. Orduan, orain momentu hauetan ere, etorkizunari begira beste zeo zer daukazu hortik, ez? Gauza asko, bai. Batzuk ja bukatuta, daukat urrengo, aurten ateratzeko aforismo liburua prest dago, denon artean argitaletxeak aterako du, baina ez dakit noiz. Hemen dago argitaletxe hori, hemen Berriozarren. Bai, berak aterako dute, baina nik uste oso liatuta gabiltzalak lagan askokin, eta esan zidaten baieta aterako zutela, eta hori bukatuta dago euskeraz, eta gero horren liburu horren itzulpena erderaz aterako da orain udaberrirako, Trea argitaletxean. Eta horrek ere, ilusio handia egiten diz, erderazko gaina argitaletxe oso ona da, eta horrek ematen dizu aukera jende gehiagoren gana iristeko, eta beste iritzi batzuk, eta beste pertsona batzuen gana iristeko, eta azkenean pixka bat asko zabaltzen da zure lana, eta hori ondo dago. Eta azkenean bi horiek bukatu da daude, eta badaude gauza gehiago kajoian. Momentuz, obra honen aurkezpenarekin zaude, izan ere gaur arratsaldean ere Katakraken izango zara, ez da? Bai. Aurkeztu genuen Durangon, eta Donostian ere bai, eta aukera izan genuen Katakrakera etortzeko, eta aukera aprobetxatu egin behar da. Eta egin nahi nuke arratsaldean ez aurkezpen hola ofizial bat, baizik eta argitaletxekoak etorriko dira, Balea Zuriako arduradunak, eta gero ez dakit, oraindik ez dut pentsatu, baina ni nahi dut gehiago gauza informalago bat egin, poema batzuk irakurri nahi ditut, eta igual tartean jendea gustura egon dadile, ezta? Igual irakurriko ditut aforismo batzuk, edo beste ipuin txiki batzuk, edo pixka bat badaukat gioi txiki bat eginda, ez bakarrik liburu hontako gauzak, baizik eta ordu erdiko saiotxo bat jendeak gustora egon dadila. Bai, ondo pasa dezan, ezta? Eta nik uste dut poesiarekin, hola poesia ordu erdi edo 3 ordu laurden hasi apelo musikari gabe, eta nik uste dut gelditzen dela gordin xamarra, lehor xamarra. Eta orduan, tartekatzen baditu beste estilo bateko gauzak, humorezko aforismo batzuk, eta ipuin txiki batzuk, mikroipuiak, eta hola, hori da nire asmoa, baina gero ez dakit zer egingo dugun. Saio atsegina izateko nik hori nahi dut. Elementuak. Bai. Nun aurkitu dezakegu liburua? Ez dakit, nik uste dut liburu denda guztietan egongo dela, ez da. Balea Zuria, argitaletxe berria da, 2 edo 3 urte daramatza merkatuan, ez da. Eta oso argitaletxe oso lan onak atera ditu eta oso ondo egiten du lan. Poesia bakarrik, soilik ateratzen da, argitaratzen du, eta nik uste dut hori ere
aipatu behar dela eta txalotzeko modukoa dela, bueno, 2 edo 3 liburu ateratzen dituzte urtean, oso liburu gutxi ez, hasieran behintzat, baina, bueno, apostu hori egitea, garaiak dauden bezala, nik uste dut, bueno, oso... Goraipatu beharrekoa. Bai, nik uste dut goraipatu egin behar dela, ez da, beren 4 poeta dira, eta beren ilusioa, eta ondo dijoazkien gauzak, eta guk jarraitzen dugun beraiekin liburuak ateratzen. Bai, momentuz horretan zaudete, eskerrik asko Carlos gurekin izanagatik, eta jarrituko dugu zure lana. Oso ondo, mila esker zuei. Hau izan da guztia gaurkoz eta aste honi dagokionez. Orain asteburua daukagu, beraz ongi pasa eta astelehenera arte.